Euskal musikaren izen handi bat izango dugu gaur gurean, bai. Lapikoak moitzen ez da oso abila, baina trikiti xakoten artista hutsa da, bai. Ikuskizun erraldoi bat antolatzen ari da, eta gaur xetasun guztiak kontatzera dator, bai. Gurekin gaur, Agus Barandiaran. Kaixo lagunak, eguerdion, eta esan bezala, hemen dakau, Agus Barandiaran. Zer moduz, eguerdion. Ongi, eta Ondo, betiko martxai. Ibezain ondo ez, bai, moldatze gaitu. Ikusten zaitu torre eguerditan eta beti ondo zu ere. Bai, guria, bakik. Zozein, da gero gozatzen bukatzia. Nirea gozatzea da. Zozein gutxi egiten donik. Gozatu araztia bestia, ez da? Bai, hori. Eta ze tinglau montatu egen aurten guan, ez da? Bai, mundua dantzan. Mundua dantzan. Bai, Xabier Amurizanen letra hori hartu, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza, kasu honetan, korrontzi banintza jarri dugu, eta mundua dantzan jarriko dugu, edo hori da behintzan nahia, eta 51 kontzertu ingo dugu, 50 gehi bat hori izango da beken, eta datorren urteko txailak 13an bertan arituko da. Bikain, hau da, trikitixaren jainkoa. Jainkoa, Ona. Bueno, eta aurrekoan hemen pizkatraketz ibilitzan zukaldean ibiltzea laiz. Beitu, hasi naiz gauzak parrian egiten. Bai, peltz hori eman dut. Kingarretan gauza ona. Nahiko erreza izaten da, eta bueno, zimaz, parrian egiten gauzatxoak, eta alako plaka bat daukat bertan egiteko parria izango balitz bezala, eta hola egiten naiz. Ondo. Bueno, gaur ingo dugu errezeta berezia. Tatin pastela ezagutzen dek, zagarrakin iten dala, hola karamelo eta zagarra eta milorriakin da vuelta manda. Ez dut ezagutzen, baina gaur ezagutuko. Bueno, gaur ingo dugu tatina, baina ikusiko zuen, tomatiana, eharra errezeta. Guazen itea eta goxat. Bueno, Agus, eta lagunak, esan dizueten bezala, ingo deuna da, tatina, baina tomatena. Eta normalen tatina esan duen bezala, zagarrak initen da, izaten da tarta bat, baina beste aldeak aprestatzen dana. Orduan, ontzian jartzen dana da, lehendabezi karamelo, zagarrak. Gero gainen milorria eta laberatu iten da. Eta gero iten dana da, labetik ateatzen danean, buelta ematen dio, eta orduan, azpi milorria galditzen da, zagarrak karamelizatua. Eta gaur ingo dugu berdina, baina tomatekin. Tomatia erabiliko dugu zagarra berren, eta milorria berren pasta brisa erabiliko dugu. Dala gaieta baten antzeko. Eta ingo duguna da, lehen da bizi, tomateak goxatu sartaian, batzui pixkatekin, oregano pixkatekin, eta gozo puntua emango diogu, azukre beltz eta estillakin. Beraz, tomateakin eta goxo, osea, dulzea. Dulzea, hori da. Eta hori ingo duguna da hementxe, bertan. Tomatia hementxe goxatuko dugu, azukre eta karamelo estilla eta botako dugu, eta behin goxatuta honien hementxe jarriko dugu. Galleta hori lusatuta bertan, sartuko dugu barroa, eta sartaia labea sartuko dugu. Eta ja, laberatuta da honean, buelta mango diogu, eta geldituko da azpian galletatxua, tomatetxok, eta hoi gutxi balitz, ingo deuna da aberaztu, pesto batekin, ingo deuna da hemen, gazta, intxaurrak, limoi eta albaka olio pixkatekin masatxuain, pesto pixka batatzeko gainetikan, eta gero ingo deuna da ere bai, gazta berezi bat, gainen bolatxo batzu jartzeko. Hemen dakau, gazta krema, feta gazta, urdina, dakau oliba beltzak eta albaka berrize. Eta hemen dakat, ez negain tanto bat, hau oso gogorra gelditzen bada pixkan lehuntzeko ez negainak. Likidoa. Eta orduan izango da, batatina, gaztakin, pesto pixkatekin, goxo, eta trikitixakin. Goxo, bueno, vale. Bueno, hau esan da. Lanian jartzeko, nik ingotena da hemen, goxatzen jungo naiz, tomatia. Eta bestalde, ingo deuna da, betu, pesto martxan jarri berdeu, eta hemen sartuko ditugu intxaurrak, limoian zukua, eta baitare gazta. Gazta, berringailuak erresago harrapatzeko, ingo deuna da raiatua, bale? Piskatalan raiatu, ez? Pixka raiatu, Bale. hemen raiatzen dek, horrela, triskantzak zaukitzeko. Ondo.
Honen erdila bai, gutxienez, bale? Vale. Erdia pixka gehiago. Honean jo izte izenien gelditu aiz, biatzoiek Eman, onak berdizkiu, biatzoiek. Eman. Vale. Bueno. Zigortuko ditut ere bai pixkat intxaurrak. Bueno, gaizkiari bara izuk esan, Lasai. Ondo ingoek eta. Hemen garrantzitsuna esaten duen bezala beti, mingaina ondo matea eta hortan abila iz. Hortan biltzen gara. Bai. Gure kontua kontatzen abila gara. Bai. Bueno, kontatu, hau izangoa, Korrontzi 2.0 esatean bezala, o mundua dantzan, deitzen da, ja beste proiektu bada. A ber, kontua da, pixkat dena. Korrontzi da, eta mundua dantzan deitzen da proiektua, eta kontua da, duela 10 urte, hasi ginen Korrontzi dantzan izeneko proiektu batekin. Korrontzi dantzan zer dan, korrontziren musika eta korrontziren koreografiak herriko dantza taldei erakustea. Horrekin hasi ginen, 2016an, ze konturatu ginen, herriko dantza taldeak ibitzen zirela gure koreografiak atera ezinik dantzatzeko, eta orduan pentsatu genuen, duela 10 urte. Gure dantza irakaslea joango da beraien gana, eta beraiei erakutsi zuzenean gure koreografiak, eta gero taula edo tablaua tartekatuko dugu, eta emanaldia eskaini zuzenean deno batera, ez? Korrontzikoak eta herriko dantza taldea. Eta horri deitu genion korrontzi dantzan, eta horrela ibili gara emanaldi horrekin, 10 urte, eta tarte honetan, 100 dantza talde pasatu dira, gure koreografiak ikasi, eta 100 kontzertu eskaini ditugu izen horren azpian, proiektu horren azpian. Danak Euskal Herrikoak, dantza taldeak. Eta Euskal Herrikako ere, bai. Egin genuen Portugalen goatzen eiz, egin genuen Madrilen, egin genuen Bartzelonan, eta gero Euskal Herrian barna, toki guztietan, ez? Eta gero pentsatu genuen, 10 urte pasa dira, egin behar dugu jai handi bat. Bildu behar dugu hau dena, nola baite jai handi batean. Urte hurrena etorriko da, gora etorri zeate, eta guain... Gora etorri gara, hori da. Ala berdik, bizita honetan gora ez baiz etortzen, bestiak etortzitu gire partez, ordu nobeto egu etorri. Zu pentsatu zer dan, pentsatu genuen, egitea bira potolo bat, 50 kontzertu gehi bat, eta gehi bat hori oso potoloa izatea, eta beken egingo dugu. Lehen esan bezala, otsailak 13an izango da, 2027an, eta horre erronka da, 5 estenatokitan, beken, biltzea 100 dantza talde 1000 dantzari. Gu jotzen, eta 1000 dantzari gure inguruan aritzea, gurekin batera dantzatzen. Bai, hori da erronka. Bost estenatoki, aldi berian dantzaldi desberdinak, imoituko estenatoki batetik bestea, oi berdinan egongo ez, o nola izango da? Denetari pixkat. Bai, mugituko gara gu ere, orain gabiz, guzti hori prestatzen. Horregatik, 50 gehi bat, zoke bat hori izangoek. Ez bat hori da, erronka itzela. Eta pixka beldurrakin ere bai, ilusioa eta beldurra. Bai, ze azkenean pentsatzezu, azkenean paperak dena aguantatzen. Eta zure ideia azten zaenean garatzen, pentsatzen, hau egin behar dugu eta hori. Baina oin jarri garaia lanean, ez? Dantza taldeekin, produkzioan, bekeko sarrerak ikusten, nondi sartu, nondi atera, zelan jarri estenatokiak, hori dena, kristolako lana da, profesional piloa ditugu atzean, hori ere esan beharra dago, laguntzen eta bereiek egiten dana, eta egia esan, hortan gabiz, eta denbora guztien agertzen dira, arazoak, ez, hau ezin da egin, hau beste, eta konponbideak bilatzen, eta, erronka itzela da. Eta 50 beste 50ak, ze izango dira, kontzertu normalagoak, osea, guain arte manteneo nahizenak bezalakoak, bai, nik esaten du beroketa lan bat dela. 50 kontzertu ingo ditugu Euskal Herrian barna, Euskal Herritik kanpo ere bai, egongo gara, eta Euskal Herrian egingo ditu, horrek bixia dauka. Bixika, horretzin nahi sartaira jurunek, baina harrapatu ziot. Orduan, egongo gara, Euskal Herrian barna, 50 kontzertu horiek egiten, kanpoan ere bai, Euskal Herritik kanpo, eta egingo dituguna da, herriko dantza talde horiek, emanaldi txikiagotan, nola bai, kontzertua prestatu, eta eskaini zuzenean. Eta gero ja, bekerako prestatu. Eta orduan, 50 horietan bai, dantza talde horiekin arituko aiz plaza, holtzetan, eta leku desberdinetan, eta gero, ez denekin batera, emanaldi txikiagoak izango dira, baina emanaldi guztietan, egongo dira, dantza talde bat, 2, 3, 4, eta gero ja, beroketa lan hori egin ondoren, gertuko gara beken. Hori da gure naia behintzat, erronka, eta... Esan desun bezala, orduan Portugaldarrak eta danak bilduko zeate bekeko egun hortan, Hori da ideia. Eta emanaldi potol hortan, dantzariak aparte, eta dantza izango da protagonista nagusia, musikari gonbidatuak eta lagunak ere egongo dira bertan, taulan gurekin batera, eta adibidez, eta aurreratzearen, Xabier Amuriza handia,
nola berarekin bide lagun izan dugun, azkenengo iaia 10 urtetan berarekin ere, gure musikari letra jartzen ibili da beti, bera ere bertan izango da, noski. Zer desberdintasun izango da, lehen emandako kontzertuk eta urten datorren bira honetan topatuko deuna? Bueno, lehenik eta behin, orain ja, hasi ginean duela 10 urte, dantza taldei erakusten genizkien koreografia batzuk. Orain musika nola 10 urte hauetan, musika gehiago egin dugu, kantu gehiago egin ditugu, koreografia gehiago egin diran, bueno, guzti hori nolabait garatzen joan da, eta orain aktualizatuago, edo esango genuke, koreografia gehiago eta ikasiko dituzte, eta nolabait potoloago edo kompletoago esango nukenik dala oraingo emanaldia. Sukaldaritzan esango genuken bezala, guain zer dator ja, esferifikazio eta aparrakin eta... Denetarik. Eta gainera, gero esan berra dago, mundua dantzan, izenak ondo esaten duen bezala, Euskal Herritik kanpore arituko gara. Eta adibidez, aurten joango gara, ez dakit, Malasian, egongo gara, datorren astean ja Malasiara goaz, Malasian, egon ginen, duela 8-9 urte, pandemia aurretik, egon ginen Rainforest izeneko jaialdi batean. Oianean zan, Oiana erdi-erdian zan, emanaldia, eta 2 eszenatoki jartze dituzte bertan, eta, bueno, aurten nahi zutela berriz ere errepikatu, eta Malasian egongo gara, datorren astean. Abuztuan egongo gara Quebecera ere bagoaz, Eustalian egongo gara Gresian, Ioannina izeneko leku batean, eta, bueno, hola, Madrid, Barcelona, bueno, ez dakit, toki askotan. Manager hona, kako, nola lotzeituk historiares, porque kontaktu hori nola lotzeituk. Daukaguna da, ja, ibilbide luzea. Azkenean korrontzirekin ja, 22-23 urte daramazki dugu bidean, eta azkenean kontaktu asko, kontutan izan, guk 23-24 herrialde desberdinetan jo dugula. Gu jo dugu, ez dakit, Kanada, Estatu Batuak, Brasil, Argentina, Islas Azores, Chipre, Hungria, edo ez dakit, Europa guztian, Cabo Verde, Isla Reunión, Marruekos, ez dakit, egon ginen baita ere Bombain, Indian jotzen, toki askotan jo dugu. Ordan, sortez, nahiko ondo geratu gara toki horietan, eta gero, horre egiten dituzu arlazio batzuk, eta ez dakit, zubi batzuk, gero... Area jute izenian, da beste atzerrira jute izenian, leku desberdinetara, zenbat dantzari eramatik? Zenbateko talde lana, 1200 etzategungo, ez da? Asko galdetzen diate, Agus, eta horti zoazenean, nola abesten duzu? Eta, euskeraz nola abestuko, jendea pentsatzu, ingelera, abestuko du. Eta holako lekuta iriste izenian, topatzen dek bertan daun euskaldun jendia, o topatzen dek... Etortzea, normalean, gu bilatu baino gaia, beraie bilatzen gaituzte, eta goatzen eiz, adibidez, Isla Reunionen, Lierni azpeitikua, etorri zala gu ikusten, eta sartu zan Facebooketik, ez dakit, aste bete lehenago do, gurekin kontaktuan, eta ikusi eta basatu zela, eta nahiko nuke zuokin egon, eta zu erakustea ez dakiz zer, eta Isla Reunioneko alako tokiak eta benetan erlazio politiak egite dituzu, Bruselasen ere goatzen naiz, eta normalean beraiek etortzen dira guren gana. Ditu aiz gehiena, bertako jendek, beste hizkuntza oso desberdinetan batek, zuen kantuak abesten topatzia. Egon guek herrialde ma esan dikela, hauek jarraitutu zigutek eta... Joan ginean esan da, esango epa, Ego Koreara joan ginean, eta bertan jaialdi oso polit bat egiten da, munduko musika talde desberdinak egon zian bertan, gutartean, gu Euskal Herria ordezkatzen, eta oso bereizi izen zan, ze kontzertu potoloa zan, kristolako eszenatokia, kristolako landa gure aurrean, eta landan jarrin zidan danak, zoruan eserita eta gu ikusten hola, ez? Eta, bueno, jarri momentuan, ez? Atea eszenatokira, denak eserita, txalo, eta denak isili-isilik. Ez daki zema pertsona, eta isili-isilik, eta, opera kontzertu bat izango bali zela hori da, eta kristolako errespetua, eta, bueno, hasiko gara jotzen, eta ez da izan. Eta alako batean, Josek Andreari izeneko kantu bat badaukagu, eta hasi ginen Josek Andreari. Eta ikusten nun jendia, oso hila aguarekin nola egiten, eta ez da bitzapea, hauek ez dute jakin gure musika zerran, eta, hombre, imaginatzet, euskeraz ez zutela ondo abestuko, baina zerbait, beraiek ulertzen zuten adodan alakoa, oso bitzaten ahotsarekin. Eta kantatzen edo saiatzen behintzat. Eta ez bat,
jende asko, eta nik uste dut, bueno, imaginatzen dut, enteratu zirenean, korrontzi bazegoela eta ez tegize, sartuko zirela interneten, ez dakite nola ikasi zituzten egitezan. Oie, gaina, dituk ikasten azten baitu buru belarri, dana batea, eta artista dituk, Eta txalo jotzen zutenean, Danak batea. Hori da, nik esaten nien, pega, txalo, eta, dena bat, gu baino beto, gero erritmoak ingu baino beto. Ona. Eta, hortik esperientzia askoa. Zenek sentitu araztia entzuten nahi da nahi, zenek transmititu? Dantza. Beitu, ni hasi nintzenean trikitixa jotzen, 87 urtean, ni hasi nintzen ikasten Rufino Arrola izeneko tipo batekin, taberna batean, berak taberna bat zeuken, tabernaria esan, eta beraren gana joaten nintzen astero ikastea. Esaten zian, etorri, bera Bizkairaz, etorri Martitzenen etorri atzaldeko 5 egin girun, eta menengonaz. Claro, menengonazan, bera tabernaria, bere barran, hola, eta jendea bazeukan, orduan atenditzen egoten zan. Jendea atenditzen. Eta ni itxagoten egoten nintzen, ia nere txanda noiz izango. Joaten zenean jendea, esaten zian, hala, etorri. Eta atzean zeukan gelatxo bat, Coca-Cola eta ez dakit kutxen artean, eta han esertzen gian, eta bera 80 urte, ni 12 bat edo, eta aurrez aurre. Mea, kopiatu esaten zian, kopiatu. Berak ez dizun, piribiribira. Ezikien gainera motel jotzen da, piribiribira. Eta hori piribiribira egiten. Eta hola hasi ginean ikasten, ez? Eta bera beti esaten zian, Agus, zun ora joan, jendeak ez badu dantzaiken, txarto joten ari zara. Berda, Bizkaia esaten zuen, txarto joten ari zara. Trikitixa da, dantzaikeko, eta jendeak dantzatzen ez badu, geizki jotzen ari zara. Eta hori, beti geratu zei barruan, eta beti nire bilbide guztian saiatu naiz, jendea dantzan jartzen. Dantzarazten. Mundua dantza. Zeratik egia esan musikak hori daka, barruak muitzeun hori, eta gorputza dantzan jartzeun zerbait daka. Eta norberari ni jotzen nago, lenguan jo genuen Aristarrazuko erromerian, hori da, lehen da biziko aldiz jo nun, eta zuazten zara jotzen, eta jendea ikusten duzunean dantzan, hori bitu hileak, puntan jartzen ezkit. Niretzak hori da, kristolako plazara, zuke egindako kantuekin eta jendea dantzan. Kontzertuen bat okatu zaite eta gania pandemia garaian da junzea kursalea, kontzertu eseitea ikustea eta... Izatek, au, zedek, goxamena o zigorra? Hori askotan tokatu da, eta igual gu joatea antzoki batera, ez tegite ze antzokitara, eta jendea gisarrita, eta igual lehenengo kantua bigarna ondo aguantatzen dute, beha, igual bosgarrenako batzuk ikusten, zutundu da, eta bestea zutundu da, eta ja, azkenean danak edo, ja, danak zutuntzen. Bueno, hemen txe, gazta regalatu deu, oso ondo torreko zaio, nire hau edan hasi gortitut, gero naztuko deu, gazta, limoi, intxaurra, albaka eta oliokin, hau honeire geho goxatuko dugu beste gauzekin, baina ingo deuna lehen da bizi gozotegi batea jungo gea. California. Ikusiko zu, ze tomate bereziak iteituen. Goazen ikusten. Kaixo Joseba, ni Izuzko naiz, eta gaur erakutsiko dizut Deustuko gozotegirik eta garrantzitsuena, California gozotegia. Etorri nirekin. California gozotegia Deuston jaiotako gozotegi bat da, 1972an, konkretuki, baina apur bat harinago bazegoan hemen kafetegi bat, non izen berdinarekin egiten zituzten olako gozoki nahiko berezi batzuk. Orduan, bertoko langile bat, Eduardo, erabakizun gozotegia sortzea. Eta hemen hasi ziren gozoak egiten, teilak oso ezagunak direz, Deustuko tomateak be egite ditugu hemen, eta inbeste gozoki oso ezagunak direnak bizkaitarrentzat. Berak emon zituen hemen 40 urte, eta ja jubilatzear zegoenean bertoko langile bateri eskaini zion Joakini, eta Joakin da bere emaztea Isa, jarraipen bat emon diote gozoki berdinak egiten, gozotegiaren izen ona mantentzen, eta oso lan ona egin dute azken aldi hontan, ez da? Baina ja bazetorren momentu bat non eurek aititeak izan diren oin dela gitzi, eta guk sartu izan gara atzetik, eta gure gauza izango litzateke jarraipen berdina emoteaz, honako gozotegi hau oso ezaguna da Deuston, eta Deustorentzat importantea uste dute holan jarraitzea. Hemen batik bat lantzen dugu txokolatea. Txokolatea oso berezira hemen, eta erabiltzen ditugun txokolate guztiak primerakoak direz, eta txokolatea horreri erabilera emonez, egite ditugu teilak, pastak, eta batik bat txirlorak non normalean martxoan egiten diren, baina guk gure eskaintza urte guztian zehar erabiltzen dugu, bezeroak bertaratzen direlako, txirlorak eta olako teilak eta ezkatzean.
baina nik goraipatuko nituzke hemen egiten ditugun tomatitoak. Asmakizun hau Eduardo izan zen, oso tomate kuriosoa direz, 3 txokolate ezberdin erabiltzen ditugu, eta barrun bere zaporea guztiz ezberdinak izaten direz. Bai laranja, koñaka, likorrak erabiltzen ditugu horretarako, whiskia erabiltzen da, baina bueno, ez dauka inungo alkoholik, zentzu horretan, baina bai zaporeari emoten dio olako toke konkretu bat. Orain nahi baduzue, kontatuko dizuet nola egite ditugun Deustuko tomateak, txokolatedun tomateak. Hemen gaituzue gure lantegian, eta gaur egingo duguna da Deustuko tomatitoa. Eta horretarako behar ditugu osagai berezi batzuk, txokolate berezi batzuk, txokolate beltza, txokolate zuria eta esnedun txokolatea. Eta bakoitzak badauka bere ganasa. Txokolate beltza egiteko erabiliko duguna da laranjadun likore bat erabiliko dugu. Gero, txokolate zurian erabiliko duguna da koñaka, eta esnedun txokolatearekin egingo duguna da whiskiarekin. Gure tomatitoka egiteko behar ditugu molde berezi batzuk, non bonboiak egite ditugun, eta lehenengo pausi izaten da molde horiek koloreztatu. Emoten diogulako olako tomateak dauzkan madurazio prozesuak, ez da? Bai gorria, bai berdea, eta holan erabakitzen dugu ze tomateak egin, osagai batekin edo beste batekin. Lehenengo pausua egin ondoren, egiten duguna da enkamisado deitzen dana. Bertaratzen dugu txokolate beltza adibidez, botatzen dugu koloreztatu dugun molde horretan, eta hor egiten dago olako kalkamonia itxuraz, eta isladatzen da kolore hori txokolateari. Eta gero, behin enkamisado hori zikatu eta ostean, botatzen diogu ganasa. Eta ganasa direz, guk erabaki duguna osagaia, bonboiaren barruan egon daiten. Deusto bere garaian, oin dela 1 bat urte, nekazalgune bat zan. Eta berton nekazariak tomatak landatzen dituzten, eta hori dela eta Eduardok erabaki zuenean gozotegia Deustun ipintea, esaten zuen, hemen bertokoentzat egin beharko genuke zeozer berezia. Eta horregaitik asmatu zuen bonboi bat egitea tomate itxurarekin. Deustuko tomateroak deitu izan direz beti deustuarrak, eta horregaitik dago Deustuko tomatitoa. Eta hori da bonboi honen jatorria. Zehatz-mehatz, ez dakit esaten noiz datorren hau, baina 30 urte badirela egiten dela tomate hau. Kalifornia oso ezaguna da bere txokolatea gaitik, ezta? Hori dela eta tomatitoak oso produktu bereziak direz eta deustuarrentzat be kanpora eramateko produktorik berezien izango litzateke guretzat, ezta? Bi molde horiek batu egiten ditugu eta mantendu behar direz hor ordu batzuk. Xikatu arte eta lotu arte bonboi horiek. Eta behin lotutak egonik, bonboia berez moldetik ateatzen da eta bukatuta egongo litzateke. Bonboien aurkezpen izten direz, egurrezko kutsa txikitxo batzuk, non ematen duen fruta denda baten salduko dizkizutenak bezalakoak, eta guk hortze bonboia esatzen ditugu ale ezberdinetako kutsatan. Bueno, Joseba, eta hemen dituzu gure Deustuko tomateak, fresko-freskoak, eta letzugapur batekin enzaladarako prest baditugu. Agur eta ondo izan Kalifornia gozotegitik. Hau paisuzko eta gora gozogiliak, ze hona, bokaitu hori. Itxura edarra, eozein lekuta iritsita horrekin izteko, ongi etorria izango zeate. Joan Berkora Deustura, Deustura Joan Berkora. Bai, goxatzea, tomate txiki horiek, obestela bialdonea. Baina ni egotea, ni egotea. Bekea junber basea, hori, 5.000 bat hola prepatu berko dituze. 5.000 ez. Lanen, 2.000 igual. Bai, bakarri 1.000 dantzari, gero musikariak, eta gero produzioko jende guztia, eta dantzari hori bideratzeko. Hazi tomatek iten. Batzu beharko ditu, Bueno, eskerrik asko, ze itxura ona, eta ez ditut gaztatu eta pasatu berko gaztatzen. Bueno, hemen behitut gerexi tomatek, ze ondo dabiltzan. Hau, goxatuko ditugu guain esan duen bezala azukre esti eta oregano pixkatekin. Eta honea bota berdek, hauz, olio virgina, bai? Vale. Txorrota eharra botako jo, gio birrintzeko garaian. Emango jo? Bota nahaz hori. Emango izut, baitare, limoian zuku ateatzeko, nea. Halako zuzer?
Bikoitzare bai. Asko, eh? Ba, izate barginen una gotita eta Un poquito perejil, hemen asko dijo, venga, Ondo ziok, nahiko. Venga. Eta hor botako jo, Sergio intxaurra guztik harrapatu berdizki, ulertzek? Orduan berri zatik. Baina hau, horretzikoek, limoian zuko ateako jok, limoia botako zio, intxaurrak, albaka ostotxok, eta geodan aberrenduko dugu, bale? Gatza ez du berri zaten, zatikan gazta, gaina justu parmesanoa, basekak potentzia eta horrek emango ziok gaztan potentzia. Nik komuna izena da hau goxatzen, eta gero esan deun bezala, jarriko jo gaietzatxua pasta brisa gainetikan, eta ingo deuna da, ja, hau laberatu. Venga, hau, txandak haunez, gure pastela, hombre, hola txejateko zeudek hau egin bai, Bueno, kontatu, esan deun bezala, beken, esan dezu, kiston tenglatua egongo dala. Etorri behar, koza? Bai, esan dezu, otzaila, ez da? Otzaila gamairu. Otzaila gamairu. Nun erosi behar ditu sarrerak? Nun topatuko ditut? Bueno, hori Harri hola, hemen apoiatu bezala eren guzei. Bai, plataforma horietan, ez, online plataformatan eta bekeko sarrerak eta normalean saltzen diren tokietan, horre egongo dira salgai, aterako dira salmentara, bueno, niri behintzat esan diate, irailaren hasieran. Bai, irailaren hasieran aterako dira, eta gero esan beharra dago baita ere, bertara joan aldela jendea ikusten, baina baita ere, beraien etxeetatik ikusiko ahalko dutela, gainera zuzenean kontzertua, ze ETB-ek eskaintzen du zuzenean. ETB-ere, bueno, laguntzaile... Hori da, eta laguntzaile bezala dago proiektuan eta bira guztian, eta ETB-ek eskainiko du zuzenean. Adi, onbiarko gara erosteko gara ez dakit, olako tinglau etortzen dienean, jende, dana esaltzen badia, hor badau zaude, bigarrengo bat gartzeko, tala, hor bertigoa daukau pixkat, nik aitortu behar du bertigoa daukaula. Segu, gut talde humila gara, urte asko da maskiguna bai, baina, bueno, guk gure kontzertutxoak egite ditugu, egia da munduan barna ibili garela askotan, gure diskoak egin ditugu, eta zorionez, jendeak, uste du, maite gaituela, baditugula gure saleak, ez? Baina horrelako tinglau, zuke ondo esan bezala, haundi batean sartu eta zelan jendeak erantzungo duen, ez dakik. Zenbat sarrera egongo dira? Zenbat ikusle egongo dira? Egonaldia 15.000. 15.000. Bai, eta hasiera batean jarriko ditugu 5.000 bat edo salgai, eta gero joango gara ikusten, ia zelako beharra dagoen, ia jendeak ze erantzun ematen duen, eta 15.000 arte, inaldegu. Orduan, baina kontu ez da, guretzako ez da dena saltzea edo dena, ez dakite, bakitu oine kultura hori dagoela soldautxe eta alako historiak ez. Gurea da musika tradizionalarekin, horrelako esparru handi batera joatea, eta batez ere dantzari hoiek taula gainera eramatera horrelako makro jaialdi batean, ez? Euskal giro apartz bat sortu hor bertan, ez da? Hori da, guretzako erromeri erraldoi bat egitea da, gure nahi. Eta gero lako tinglau handi bat indagero, holtza txiki bat dituko eta ze, aguz, area jarraituko ikuten. Bitu. Ja, gero San Mamesea jongo bai. Guretzako holtza txikia dira. No camp. Guretzako holtza txikia dira uikoak eta garrantzitsuenak, eta trikitixari zentzu ematen diotenak. Esentzia mantendu behar da. Eta lehen esan bezala, oindala gutxi, egon ginen aristarrasun jotzen, eta nietzako hori da oinarria, mamia, nondi gatozan, eta hori izin dugu galdu. Egia da. Hori galtzen badugu, akabo. Bestea da, egitea, oso politia izaten da baita ere, dantzari, karo, gurekin dabiltzen dantzari horiek, herriko dantzariak ez dira profesionalak. Ez dira dedikatzen da bakarrik dantzara da beraien zaletasuna. Eta astero jaten dira, beraien dantza taldeekin, beraien entxeguak egiten, eta askotan ez aie eskertzen behar duten beste egiten duten lana, ez? Eta guretzako da, horrelako makro estenatoki batera, eramatea, zaletasun hori, ez? Dantzari horiek, horre sortzen diran sentimentuak, negarrak, impotentziak, posak, hori kristolakoa da. Eta guretzako niri horre betetzen hau. Halako dantzari bat ikustea, profesionala ez dena, eta horrelako taule baten gainean, eta ez da gizema jende aurrean, hori da norbera entzak kristona, eta imaginatzet... Ligatzeko zizango, errexo, leku txiki batea juna, olako leku handi batea juna. Beitu, jende asko bai, baina ligatzeko trikitixa ez erosi. Trikitixa ez erosi, ligatzeko ez dago zuzin. Horretako gitarrak eta bakizu, rockeroak eta dira horretako. Trikitixa ez erosi. Hemen betu hau zeingo jaten, truko garrantzitsuek. Hemen, olio desenteziok, bota ziotena, tomateke ura askatzeik, guain karamelizatu jau azukre eta estillakin, eta zuku hau hemen gelditzeana, likido asko, igual. Bai, jartzen badeu hemen bertan gaiatatxua milorriak inealko zanin, gero, bueltan mateko garen da likido gaiteki. Orduan, ingo jotena da, palatxua gartzen dut hemen, truko, kentzen dio soberakin hau, baina soberakin hau ez dugu galtzen, Baki zerrei botako jo. Horre zapore, bigo. Horrei botako jo, iten eizen pestuei. Ulertzek? Zaporek mantenduko ditugu,
ez ditugu galduko, baino gure tatina hobeto ingo da. Vale? Garantzitsua pasu hau, Zeratik bestela likido guztia, vapore, eta gaietatxua ez da kurruskari gelditzen. Ingo dutena da guain, ondo garbitu buelta guztian, behian gelditzeko batzuitxuak eta oreganua eta dana. Eta nik gaur oregano bota diot, zeratik tomatea edo ondo jute zaio. Baina norbaiten nahi hau erromerua jarri, edo jarri eskaia gehiago gustatzen zaiola, baka beste dozein gauza jartzia. Bueno, betu, esan dakoa. Hau, bestu botako jau, eta zapore goxo-goxua emango. Eta hemen ikotena da, hori ere bai, bota, bertara. Vale. Bota, hemen dazkaun. Ez guzteko zer. Nire kontu. Vale, bueno, hemen bi golpe eman, organikoan. Hoi barroa. Eta albaka oztuak ebai bota behar dituzu. Vale. Pizka txikituta, zer? Ez, gaur birringailua birrinduko ditu ja. Vale. Hau ja, oztotxuak, gero intxaurra bakarri faltaz eskizu, eta birrintzia. Venga, tita. Eta hemen ningo deuna da betu. Hau, zan, haundilla iteko, tatina haundilla. Eta nik aurrindet, txiki xamarra. Orduan, hau mosteko, borobiloa mosteko betu, lehengoet. Hartuko etonekin, mostuko jot vuelta. Harri gai truko da, Trukito. Gero, jendia izango jot, begira indetela hau gabe, Eta hau iten deuna da, sartu bertan, horrela, eta soberan dakana, izkinak barroka sartzizkio. Izkinak pixka lodizio gelditzeko. Beti moztu bertako tamaino nion pixka gehiago. Baino ez askoz gehiago, hau gehiagi izango zen. Hau, kiribiltzen deu, eta balio du gaietatxoak iteko edo zertarako. Urrengorako, geoako, ja labia berotzen deula, askotan ondo zen gauza txiki moztu, tak, edo jarri txokolate pixka eta napolitana txiki bat. Ez da txarra. Aprobetxatu. Beti ezate dut guri etxian nola erakutsi gue. Zukaldian. Ezin da zer bota, ez? Gutxio balin bada zaborrian, gehiago patrikan. Hori gara. Hori ala da. Aprobetxatu inbiar da. Haingo deu sartu horrela, eta labera sartuko deu horrela. Oso ondo. Bai, nintxar guzti bota. Dena? Bai. Vale. Nintxaurrak dena, barroa. Oso ondo. Eta hau bera bota organikoa, hor da kasu. Hau sartuko hemen. Bueno. Etxean ikusten nautenean. Gero itea. Egin presto bat. Hori da. Vale, zerrenenek. Itxaurra nao, piñazina. Venga. Eta horre bai, hor sartu deu, mitikoa dalako hori oso italiarra da errezeta. Eta egiten deu... Nire asko gustatzen parmesanoakin egiten deu. Baina idiazabal ondutakoakin bai oso ondo ateatzea. Bere, berdu gazta bat sustantziakin. Eta... Eozin gazta, horre bai belarrak, gaur bota deu albaka, alde zuin peresiliana, alde zuin beste belar batena. Hemen gaine zukaldean jolasteko da, nik esaten dut musika bezala. Bueno, gaur ere jolasten nahi gara, ez? Hasiera batean gazta tarta bat izan barzan, baina, zagar tarta bat, baina musika bezala. Hemen doinu batzu daude eta dantza bezala. Geo bakoitzak bere ikutu ematen dio eta ondo sentitzean akin, horrekin aurrea. Bere modura dantzatzen, Bueno, hau labea sartuko deu, eta jungo gea beste erreportai bat ikustea, bale? Honekin nutrizio zentrua jungo gea, eta gaur erakutsiko izkibe antioxidatzaileak ze garrantzitsua dian. Ikusiko zuen. Bani joa honekin labea, eta segituan gaude bueltan. Kaixo Joseba, Andrea naiz, Durangoko Honekin Nutrizio Zentrotik, eta gaurkoan antioxidatzaile buruz hitz egingo dugu. Bueno, antioxidatzaileak dira elikagaietan modu naturalean agertzen diren sustantzia batzuk, eta batez be agertzen dira fruta eta barazkietan eta frutu lehorretan. Eta azkenean ulertu behar duguna da gure gorputzean prozesu ezberdinen ondorioz erradikal askeak sortzen diala azkenean molekula batzuk zelulentzat kaltegarriak izan aldianak, eta antioxidatzaileak beste gauza batzun artean laguntzen dozkue erradikal aske horreik sortu aldaren kaltetatik babesten. Bueno, kontutan hartu bihu gure gorputzean etengabe prozesu ezberdinak gertatzen diala, arnasketa prozesuak, digestioak, eta azkenean prozesu horrein ondorioz, erradikal aske horreik sortzen dira. Eta erradikal aske horreik gehiegi metatzen badia, dago arriskua estres oksidatibo bat gertatzeko. Orduan, esan moduan, antioxidatzaileak laguntzen dozkue oreka hori pixkatxo bat mantentzen. Baina, ezin ju pentsatu antioxidatzaileak mirari efekturik dakoinik, hau da ulertu bidea, dieta osasungarri baten bidez, antioxidatzaietan aberatza den elikadura patroi bat aurrera eraman da,
eta bizi estilo osasungarri bat aurrera eraman da, antioksidatzaileak horretan danean laguntzen daue. Baina gure ohiturak ez badia egokiak, antioksidatzaileak hartzeak ez tozku estres oksidatibo hortatibo abestuko. Baina bizi estilo osasungarri baten barruan eta erradikalaskeen kopurua murriztuaz, aukera gehiago ziurrenik eukiko dugula, sartze osasuntxuago bat eukitzeko, baina faktore pila bat dauz eta galdera horri baietz erantzutea oso simple erantzutea izango zen. C vitamina da antioksidatzaile naturaletako bat, eta batez bez zitrikoetan edo piperretan be topatu aldugu. Gero bestalde bai daku E vitamina, eta hau gehiago aurkitzen dugu frutulehor eta hasietan. Gero karotenoideak batez be topatuko dugu kolore naranja gorriskadako produktuetan, badibes tomate, asenario, kalabaza eta horrelako produktuetan, eta gero bai polifenolak, horrik batez be aurkituko dugu igual kakaoan, tean, horrelako produktuetan. Antioksidatzaileen kontsumo maiztasunari erantzuteko joko dut betiko gomendioetara, ez? Azkenean askotan esaldu dutu egon moduan, egunean 5 fruta eta barazki hartzea gomendatzen da, eta antioksidatzaileak elikagai hauetan dauzenez, hori izango da trikimailu errez bat. Eta baita adibidez, frutulehor eskukadatxo bat gehitzea, egunean zehar edo zein momentutan. Batez be azkenean elikadura osasungarri batera eruan gozkoenak, ez? Gure otordu nagusietan, barazkiei protagonismoa ematea, platerrei orokorrean kolorez berdinak sartzea, ikusi duzuen moduan, elikagai bakoitza antioksidatzaile konkretu baten aberatza da, eta azkenean popurri bat lortzeko elikagai ezberdinak nahastu beharko dugu. Fruta, gogoratzera postre modura, edo egunean edo zein momentutan, amaiketako meriendan sartzeko aukera superrona dela, eta batez be, bestelako interes nutrizional handia ez dagoen elikagai horrek pilin bat alde batera izten. Printzipioz dana modura etxea betik eraiki behar dugu orduan. Saiatuko garena da, gure elikadura ohitura osasungarriakin, gure behar izan guztiak asetzen. Kasu konkretunen batzutan suplementazioa beharko da, arazo ezberdinak medio badauz, baina printzipioz beti saiatuko gara elikaduran bidez asetzen beharrak. Joseba, badakitzu, gure bizitzan antioksidatzaileak sartzeko, fruta eta barazki eta kolore pixka bat sartu plateretan, eta listo. Hurrengora arte! Haupa, Andrea, eta ze garrantzitsua dakizuenak itzinteten zuenian gutan honen teatzen. Ze bestela. Antioksidatzaileak hartu, ondo doteko, baina horiek partio full baten goleatzei bat eukitzea bezala. Gola sartu goitu baina, defentzai gabe partida ezin da irabazi, ezta? Eta atezainik gabe, ere ez. Eta horren horeka bihar da, daneako, ala bihar da. Kiro lain, ondo jan, ondo loin, osasuntxu bizi. Eta jakin, zelan egin behar da. Jakin, zelan egin behar da. Gero hori, gauza gertatzea daude, baino, danetik inbiar da txukuna. Eskerrik asko, eta urren arte, beti ikasten zuekin. Gurian jarraitzeko, niemen gazta krema prestatuko ez, tatina tomatena labendak hau, eta hain berezuna da birrindu. Emateu lehorra daula, baino, indarra inbera eta rrrr, eta jungo harrapatzen, bale? Bueno, hemen inbiar deuna da, gazta krema, dena naztu, eta listo, errez. Bueno, esan deun bezala, hitzeiten egon geha, ez da, otzaia mairuan egon goan kontzertu erraldo ja, baina geho, 50 esan dizu, gehi bat, hau bat da, beste 50 egon goia. Oiek ere inberdia, eh? Oiek ere inberdia. Asko, ja, eh? Asko, bueno, ja. Hasi gara egiten. Astero eta... Aste batutan bie, bai. Berroi da marrito, eta irure, bai. Urtiak ez dazka, berroi da inbesterazta. Hasi ginen, apirilean ingenituen baztaki, 6 bat o 7, gero maiatzean ere hainbat okitan aritu ginen, eta, bueno, oinekainean, egon gara Bergaran, egon gara Bilbon ere ingenun emanaldi potoloa pasadan asteburuan, Tanxugeira taldearekin batera, Galiziatik etorritakoak, hor Bilbao arenan, eta orain datorren astean, bueno, asteburu honetan, Zumarragan egon gara, eta gero ja joango gara datorren astean lehen esan bezala Malasiara. Gero Malasiatik aurrera, Segovian egongo gara Iruñan, San Ferminetan Euskalgunean, hainbat eta hainbat tokikan egongo gara. Dana buruz esatea zaila, baina... Nun topatuko dugu? Korrontzin bezala sare sozialetan topatuko nun dinoa bilbo esaten, edo mundua dantzane bai jabakazue beste plata? Korrontzin webgunean eta sareetan eta horre Instagram eta profiletan, hor danetan agertuko dira bai emanaldien inguruko informazioak,
ze dantza taldek parte hartze duten, eta bueno, hemendik ez dugu esan, baina dantza taldeak gonbidatzea, bekera etortzea, batzukin ja jarri gara kontaktuan, baina gero, egun dira, asko dira kontaktuan jartzeko, beraz, idatzi lasai eta horrengoa. Agus, eta esan deken bezala, kanpo akutea izenian, obetian Euskaldunen joeak utzi nahi dikela bertako kultura, bertako gauzak eta anfitrion, esaten da, ez? Denboa eukitzen dekortako, motoristak bezala, algun karrera inda vuelta eta nola moldatzek. Normalean denbora hori izaten da, zeun eta zelan ditugun bueloak, ordutegiak eta horrelako kontuak. Eta orduan, horiek, infrastruktura edo produkzioa gusten badu, ordutegiak libre daudelako, ordu batzu libre ditugulako, orduan bai egiten dugu turismo pixkat. Baina bestela, denbora gutxi izaten dugu. Normalean, promotorek, justuko, hartzen dizute egazkin egun balenago, urrengo gunean kontzertu eskenita basoaz, bueltan, orduan ordu gutxi egoten dira, ez? Baina, saiatzen gara aldena egiten, eta batez ere politia da, turismoa egitea ondo dago, baina batez ere politia da zuk esan dozuna. Bertako euskaldunak, ez? Bertara joan da dauden euskaldun horiek ezagutzea. Eta beraien daukaten ilusioa, beraientzako, beraien herrialdeko talde bat dijoalako bertara, ez? Orduan, hori guretzako. Eta gainean leku batea jute zeanian, ua ezagutzeko, esaten dute gauza ikonena dela, han daun jendia ezautzia. Hai ezituen esate, hau, egun baten, bizitatzeitu, bakarrikan azte bete ezindekena bizitatu gana. Hori da, bere idea, gidarik onena, bere idea. Vascos por el mundo y Agus también. Batengo batzen naiz, oso oroitzapen politia daukat, ze joan ginen horre esan da, Kanadara, aurten ere Quebec aldean eta ibiliko gara, Kanadan ere ginen duela, ez dakit, 7 bat urte edo, eta joan ginen, Cataratas del Niagara ikustera. Eta ni beti hori egoten nintzen, ez dakit, liburuetan eta ikusten eta, ez, umeetatik gauza horiek ikusten, eta han egon ginen, Catarata del Niagara, eta han ditugu argazkia leturia ere gurekin. Bai, Beitu, zelako itxura okiko enongukan. Horrelako gabardina batzu edo jartzen dizute, bertan ez guztiteko. Eta leturia ondoan, eta, irulau kaxero. Bertan zeitu dure, nemoria. Goxatu, ala neurrin, ez da? Bai. Gaina, leturiaekin badakizu, barrea eta irrifarra eta ondo pasatzea beraekin beti da. Eta erromerian historia ematezunez, Batzakit, 10-15 urte atzein da, ematezun erromeria bukatzen nahi diala, eta ez daudela, eta beste ala. Guain emateu beste bultzada txiki bat badaola, eta jendia sekala gogua berrio gure gauzak. Gazteak. Bakailua pilpilan bezala, guain ematezun dana espumak eta bestia, eta zukaldeitan da, babarruna batzu nahi dizkitela. Oinarrira bueltatzea. Eta gauza posgarria da hori, ez? Eta nik uste belaunaldi berriak hartu dutela nolabait, grin hori, ez? Gauza hori, ikasteko lehengo dantzak, ikasteko lehengo koreografiak, eta beraien aitxonak eta birraitxonak egiten zuten bezala, plazara joan eta dantzatu, ez? Ni beti kontatzen dute horre itzaldiak eta eskaintze ditu baita ere trikitixaren inguruan daula, eta lehene, gizu trikitixa debekatu ere egon zala. Debekatu egon zan, zazoi batian? Bai, horti dator, lehen erderaz esaten zan, da el fuelle del infierno, ez? Infernoko euspoa eta guzti hori, ez? Antza denez, dantza arrimaua esaten zen orduan, arrimaua pekatua, ez da? Sortarazten zuelako, lehenko trikitilaria horrengoa bezalakoa dia, edo zidan, eta orduan egiten zutena ere esan, fandangoa, harina, jota porru salda, eta metro eta erdi gizon eta mutilan artean, eta eskua gora, baina baita ere, gero txaka plazara joan, eta paso doblea, balsa, edo tangoa jo. Eta gero, hor mutilak, neska garritik hartu, da kontuz, da herrikoa badea, ez egon pozik. Eta hor bandoak atazien, kartelak atazien, eta jarri zituzten herrietan, plazatan, eta nigo batzen zean urin ere badaukatela gordeta, eta gazteleraz noski, garai hartan, queda prohibido bailar en la plaza de este pueblo al son del fuelle del infierno. Eta debekatu egon zan. Ai, ama. Bueno. Agus, listo, sekau dana. Ni gazta krema inda. Agun dino gorro, Ipestuare, bai, a ver. Itzein zuekin. Hori. Oin bai. Zerran jakia. Hau, listo, sekau. Haure, itxura erra sekak eta... Igin berekena eguain, trikit ja hartu. Esku garbituta eskazu. Amantalakin ingo, pixka eta venga. Hortakoek. Hau, honea. A ber, aurren nengoen ateatzen zaiten, magizu pastela beti vuelta, mateko, oi, ostras, bero ziok haui, bero zio ni trapu igabeldu dit eta erren hau gila jai. A ber, hau hartu berdit, a ber, ateatzeran, torre inegana, oitu zuen pastel.
Itxura edarra daka. Ona, bien! Ia bada badu, artista utza ez. Jodizu, bals bat, dantza rima egiteko. Eta nego batzen naiz, hau eskaini dio, hau ditzen da kantua Laja Badoa. Vale. Eta hau eskaini nion Lajari, Laja trikitilarari, Iñaki Garmendia Laja. Eta joaten nintzanean ni trikitixa ikastea Azpeitira, beti gero bueltan imuntzorekin ikasten eman, bestea beste, eta bueltan beti geratzen nintzen bere erretekian, larun bat goixetan izaten zen. Eta batzutan bera egoten zen, Iñaki bertan egoten zen. Eta ataratzen zuen trikitixa, beste batzutan esan egoten zen, erromeria izan da igual egun balenago, odan alakoa. Eta asko maite nun zelan jotze zituen balseoak, balsak eta tangoak eta, bueno, denetari jotze zuen oso ondo, baina justo balseoak eta nola jotzen zuen, eta beti geratzen zen, eta, bueno, gixu, oindala urte batzuk hiltzala, eta berari eskaini nion, bals bat, berarentzako, eta Laja Badoa. Piskat unkitzen, Pastela hoe behantzako. Hori da. Eskerrik asko, etortxak. Eskerrik asko, Haundi baek. Hemen izatea, eta bezalako jendea Euskal Herrian eukitzia. Banoa ikusten, ja, laborren aldia dagoz gana eta banoa ikusten. Urren handi trikitixako eta izu kaldatuko, Venga, asando. Agur lagunak. Agur. Munduan dantzan.